Garazi, enbiditan geratu gara, agian Sevillara joan marko gara, oraintxe esan digute akaso ja berandu segi, izena emateko, baina kontuz, agertu gaitezke, eta ez mehatxua. Bueno, en fin, Maider, etorriko zehazu ere, Ibai ja maleta egiten dabil. Beno, esan dakua, Sevillan entzun ditugu Goya izendapenak, Goya sariak, berak Garazik bertan esan digu ez, ze garrantzitsua dan beraiek egindako autua ere emakume taldeak sortzea, emakumeek ekoitziak izatea, eta komentatu dugu ere, izugarria dela, aurten Goya sarietan Euskaldunen presentzia, emakumeena eta Euskaldunena ere. Maider? Bai, uste pixkanaka, bueno, beste hainbat arlotan bezala, zine industrian ere bere tokia egiten aidiala emakumeak, ustet disiplina batzutan beste tamaino gehiago kostatzen ari dela, arlo teknikoan esate baterako, eta ikusi besteik ez dago hori Goyen izendapen edo nominazio horietan, ez? Pelikula nagusitatik 5 nominazioetatik 3 dira emakume ekoizleak, zuzendaritza nobelean ere 5-tik 3, Zerdita, El Agua, 5 lobitos, eta begirada horrek, zuzendariaren begirada horrek historiei ze eskaintzen dien ere. Amatasuna asko agertzen da esate baterako pelikula hauetan, abortoaz ere hitz egiten du La Maternal pelikulak, hain zuzen ere zuzendaritzan nominatutako 5-tik 2 dira emakumenak, Alkarraz eta La Maternal, eta Alkarrazen kasun gaina izendapenak badazka beste arlo batzutan, zelen esan dizut, arlo teknikoan batzutan ezakite soinuan, ezakite efektu espezialak, argazkia, holako gauzak oraindik oso maskulinizatutako eremoa dira, eta Garazik aipatzen bezala importantea ekipoan emakumeak egotea arlo diferentetan edo gremio diferentetan, Alkarrazen Carla Simonek zuzendutako pelikulan apustu hori ere egin dute, ez? Eta hori izendapenetan ikusten da. Ni ez dakit Goiak badiren zine industrian gertatzen ari den aldaketaren baldin badago isla, edo hoietan zentratu behar geran bakarrik, ez? Urtean behin ematen dian sari batzuk dira, eta beste ekoizpen batzuk ere egiten dira horrera iristen ez dianak. Baina noski, horrera iristen dianak emakumez osatuta baldin badaude, azkenen bada, realidadearen ez isla bat, baina bai erreferentzia bat, eta erreferentzia horrek sortitzake emakume zine gile gehiago. Orduan, hortxe, datuak hausnarketarako. Datuak hausnarketarako, baina zuk esan duzu bezala, badira sari gehiago, badira plaza gehiago, baina Goya sarietan hoi izate referentziazkoa, bada. Ibai, zuk uste duzu bai hasi garela agian mundu honetan ikusten aldaketa hori, edo behin baino gehiagotan esan duguna, badirudi orain ongi ikusia dagoela eta orain bultzatzen direla horrelako gauzak, edo benetan dator oinarrizko aldaketa bat espero dezagun? Ez dakit uste, Maiderrak aipatu duenakin erabat adot. Nik uste aurtengo badala lagintxo bat, ez? Baina badala egiturazko garazo bat, eta zinemagintzan azken urteotan bere leku hartu duen gai badala, eztabaida dala. Eta ez dakit nik dan pixkat ere politikoki zuzena den, ez? Ez bakarrik diskurtsoa, baizik eta tendentzia hauek, eta ez dakit Espainiako zinemagintzan akademiak nahi eta bultzatzen arian hau guztia, benetako apostua dan, ez dakigu, ikusteko dakago gai. Komila tarte guztietan moda kontua izan ote daitekeen, orain ongi ikusia izan daitekela. Horrek ez du esan nahi daudenak merezi ez duten. Evidentemente. Merezi dute, gehien bat urteak daramatzetelako batzian, oztopo guztien gainetik eta horrera iritsi direlako. Zuek, pixkat zine jarraitzaileak eta izan da, ze aukera ikusten dituzue? Niri Zerdita pila guztien zait, ikusiet eta bai. Justu hori da, ikusi ez detena beldurra ematen ziara. Bai, ezakite, baina impresio binekan. Bai, pixka gorea bada. Baina, bestea Alkarraz ere oso ona da, eta 5 lobitos bai. Ni 5 lobitosekin gogoa juntzaita maizateko. Hortxe, bakoitzak erabakiko du ikusiko duen edo ez. Zuk ikusita dituzu, Jeni? Ez dekot ikusitzu beha, Zerdita ikusi lehen eman. Bai, hori da bullyinga ditutu dian tipi erista. Bai, hori nire listan dau, baina ondo ez dut ikusi. Baina, ibaiek izan ondo dagoela, ikusiko da.
gai gogorrak, krudelak, ez da, zuk esatezen da, batzuk agian ez dituzu ikusi eren egin nahi, ze batzutan egia da, etzea momentu onenean egoten, depende eta ze gai ikusi, indartsu ere egon bertzara, ez da? Bai, ni pelikula batzukola ikuste ditut, ez da, osea, etxen baldin manao, mandoakin erreix pausa eman alizateko edo volumena geiste. Edo manta kaso gehiago tapatzeko. Orain esaten dugula Goya sariekin eta ez emakumeen papera, baizik eta orain dela gutxi ere pixkat gai aldatuz, baina sari batzuen ingurun feroz sariak izan ditugu orain dela oso gutxi. Eta beno, hor egontzan gainera gala edo gidatu zuen pertsonak, momentu batean esan zuen, bueno bai, eta hemen ere egon daitezke bortxatzaileak eta egon daitezke abusua egiten dutenak, baina oraindik inorrek ez dakigu ez da, eta jajaja, isilune bat egon zen oso esanguratsua ez da, eta gainera gero gertatu zena ondoko festan ez da. Ze gogorra egiten da pixka bat historia guztia, ez da, ze egia da batzutan, hemen askotan hitz egin dugu mitsu hortaz, eta batzutan ez da, Espainiatik edo nola hartu nahiko duten hori eta ze gertatzen da. Nik uste, azkenean, evidentemente matxismo kontu bat da, egiturazkoa dana, baina botere kontu bat da. Ez da zinean bakarra gertatzen den gauza bat, baizik eta nire ustez jerarkia asko eskalatu behar dituzun disiplina eta eremu diferentetan gertatzen dena, inkluso zuk zure estatus soziala ere igotzeko beharra sentitzen baldin badezu, bakigulako gazte promesa eta neskaren etiketak irauten dizula, baina puntu bat arte ez. Eta hori azkenen botere kontua da eta ezakit, osea, ez den nahi konparatu, baina Uxue Alberdiren kontrako eztarritik liburuan ere oso ondo eta oso argi gelditzen dira botere logika horien nola funtzionatzen duten, eta zein egin behar diozun kasito pixka bat ezakite, plaza gehiago lortzeko, edo lortzeko casting bat, edo lortzeko elkarrizketa on bat, edo eta barrez. Gertatu zena ferozetan da, precisamente horri buruz hitz egin da gero, gertatu dela, evidentziatu da kontu bat, baina berriz ere, beste adibide bat jarrita, kasu honetan futbola, Dani Alvesen azken asteetako gertakaria gauza bera gertatzen da, bortxatutako neska, beneta berriz esaten du ez diate sinitsiko, eta ez diate sinitsiko, precisamente tipo honek daukan botereagatik eta daukan gaitasunagatik egia manipulatzeko eta daukan baliabideengatik ere. Eta hor bertan ikusi dugu, ez da Dani Alvesen kasuan emakumeak esan dula, ez dut inongo dirurik jaso nahi naiz eta errudun izan, terriblea da. Iritsi hartzea momentu batzutara, beste edozein biktimak edozein olako jazarpen jasotako emakume batek lortu dezaken diru ordain bat eta ez esan beharra sinisteko. Ez da pixka bat oraindik ze antipodetan gauden honen aurrean. Boterea, Ibai? Boterea eta zuk aipatu duzuna, ez? Feroz sarietan hori aurkezleak hori botazun. Eta niri harritzen nau, ez? Gaur egun oraindik ere pentsatzea erasotzaile sexualak egon daitezkeela, ez? Osea, ahaleran planteatuta, aintzat hartuta ez diala egongo edo dauden horiek trastornatu batzu diala edo gaixoak edo oso gizon zehatza diala, ez? Argi dago badaudela erasotzaile potentziala deritzugun hori edozein izan daitekeela, eta kontuan hartu behar dugula biolentzia sexualak oso anitza diala, oso intentsitate maila desberdinetakoak, eta normalean jendeak fokoa jartzen duela bortxaketetan, baina egunerokoan eragiten dian indarkeria sexual oso simboliko eta oso sutilak hortxe daude eta edozeinek eragin ditzake, ez? Orduan, bueno, pues bai, hor asmatu zuen aurkezleak, gero gertatu zana, baina hortik kanpo egunerokoan ere ematen dira, ez? Baina asko esan nahi izan zuen, ez da? Botazunean isiltasun hori. Entzutezan, txalo pare bat, baina iso, ez da zu zer gehiago esan. Kuriosoa benetan, bueno, azkenik, Sevillara joango gara orduan? Bai. Eta Goya sarietara ez bado berdin du, giralda ikustea badare, ez da? Bai da. Ba, bale, bagoaz Sevillara.